Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, erruki, jauna, erruki dakigula jainko guztiz apsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, hoi jainko, zuk salbatu gaituzu eta zure seme alabatzat onartu. Begira onbera seme alaba ordeko egin gaituzu noi. Kristogan sinisten degunok egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak kolosarrei, senideok, Kristorekin berbiztu zeraten ezkero, zabiltzate goi ondasunen bila, han baitago Kristo jangoikoaren eskuinaldean jarririk. Irrika itzazue goiko ondasunak, eta ez lurrekoak. Hil baizerate eta zuen bizia Kristorekin jainkoagan ezkutaturik dago. Gure bizia den Kristo agertuko denean, zuek ere agertuko zerate aintzaz arekin batean. Hil ezazue beraz, zuen gorputzean lurkoiten guztia, haragikeria, loikeria, grinak, gutizikeriak eta sasi jainkokeria den diru gosea. Hoiengandik dator jainkoaren haserrea, haren esanak egiten ez dituztenengana. Olakoak zineten lehen zuek ere, horrela bizi zinetenean. Orain ordea, utzi hauek guztiak, gorrotoa, haserrea, gaiztakeria, gaizki esatea eta hitz gaiztoak, urrundu horiek guztiak zuen ahotik. Ez esan elkarri gezurrik, erantzi zeuron gizon zaharra bere egiteekin eta jantzi berria, bere egilearen ereduz, berritzen dijoana, bezagoera beteraino iritsi arte. Erakunde berri hontan ez da ez greziarrik, ez jodutarrik, ez erdaindurik, ez erdaindu gaberik, ez arrotzik, ez eszitarrik, ez etxekorik, ez morroirik, baizik Kristo da guztien bilduma eta Kristo dago guztiengan. Jaunak esana. Erantzun salmoa, ona da jauna guztientzat. Egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretxiko. Haundida jauna guztiz goresgarri, haren haunditasuna ez daiteke igarri. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek ikasleengana begia jasorik, honela esan zien, zorionekoak behartsu zeratenak, zuena baita jainkoaren arreinua, zorionekoak orain goserik zaudetenak, aseko baitzeraten, zorionekoak orain negar egiten duzuenak, parra egingo dezuetan. Zorionekoak zuek, gizonaren semearen gatik, gizonek gorrotatzen, beren artetik botatzen eta birauka hartzen zaituztetenean, eta zuen izena lotsagarritzat baztertzen dutenean. Poztu zaitezte egun hartan eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. Hoien gurasoek ere, beste horren beste egin baizuten profetekin. Baina zoritxarrekoak zuek, aberatsak, hartua baiduzue zuen poza. Zoritxarrekoak orain aserik zaudetenak, gosea izango baiduzue. Zoritxarrekoak orain parra egiten duzuenak, intziri eta negar egingo baiduzue. Zoritxarrekoak zuek,
gizon guztiak zuentzat ondo bultzatzen direnean, hoien gurasoek ere beste horren beste egin baitzuten sasi profetekin. Jaunak esana. Jesusek egindako hitzaldi guztien artean, eta esango nuke gehienek hala esaten dutela, Biblia aztertzen dutenek, eta esan genezake teologoek eta gehienek aipatzen dute bere hitzaldi guztietan nagusiena bezala zoriontasunena. Gaur entzun duguna, hain zuzen ere Lukasen bertsioa. Jesusek nolabait zoriontasunaren bidea, ze ibilbide segitu behar den zoriontsu izateko berak seinalatzen digu sermoi hartan, mendian egindako sermoi famatu hartan. Eta behar da, behin baino gehiagotan egingo zuen, ez behin bakarra, baizik eta akaso errepikatuko zuen toki ezberdinetan. Eta hain zuzen ere erakusten digu, hoixe dela Jainkoaren borondatea guretzako, zoriontasuna. Baina ez zoriontasuna askotan mundu hontan ulertzen dugun bezala. Eta ez bakarra mundu hontarako. Esan genezake, nik esango nuke, 3 ezaugarri arkitzen ditugula zoriontasunen hitzaldi honetan. Alde batetik, ematen du Jesusek garrantzi handi ematen diola zintzotasunari, pertsona koherente izateari, horregatik pobrezia, bihotz garbi izatea, zuzentasunaren gosegarri izatea, horiek dira nolabait ere zoriontasunera eramaten gaituzten jarrerak. Eta jarrera horiek, hori zintzo izatea, eta guzti horiek mesede egiten baitiote, bai pertsonari, baita gizarteari ere. Eta lehenik hori aipatzen digu, halako birtuteak, humiltasuna, eta bake zaletasuna, eta zuzentasuna, horiek denak markatzen dizkigu Jesusek. Bestaldetik ere, Jesusek halako perspektiba, esan genezake, sobrenaturalarekin hitz egiten digu. Horregatik, nolabait ematen du mundu hontako frakasatuak izan daitezkela beste munduan halako arrakastatsuenak bezala. Eta mundu hontako arrakastatsuenak akaso bestean agertuko dira frakasatu bezala. Ideia hori baina gehiagotan esaten digu Jesusek, lehenengo asko izango dira azkeneko, eta azkeneko asko izango dira lehenengo. Eta holako ideiak behin baino gehiagotan aipatzen dizkigu Jesusek. Eta azkenik horregatik ere, Jesusek nolabait ere batzutan ematen du mundu hontako gauzetan ez lortzea halako arrakastarik edo ez edukitzea halako suerterik ematen du kasik izan daitekela bestean arrakastatsu izateko bidea. Baina ez dugu hartu behar egoera bakarra bezala. Baizik eta ulertu behar dugu Jesusek nola nahi duen gu justuak izatea, zintzoak izatea, horregatik, hau da pertsona bat justua izateagatik tokatzen bazaio guzti hori, goxe izatea, edo behartsu izatea, edo negar egitea, hau da bere inongo kulparik gabe, orduan jangoikoak sarituko du pertsona hori inongo dudik gabe. Hori da Jesusek ulertzen eman diguna. Eta aldiz, esaten digu aberatsak, eta orain aserik zaudetenak, eta orain parra egiten dezuenak zoritxarrekoak. Baina jakina, ez du esan nahi, modu zintzoa eta modu ondraduan lortutako aberastasunak horiek eramango dituztenik gero zoritxarreko izatera. Batez ere, ulertu behar dugu beste errealitate horrekin lotuta. Modu injustoan edo besteen bizkar edo besteak zapalduz edo besteik kalte eginez lortutako gauza horiek, bai ase egotea, bai aberats izatea, bai parra egitea, horrek eramaten du pertsona gero zoritxarreko izatera. Jangoikoak azken finean justizia hori nolabait ere eman nahi baitigu.
gaurko entzun dugun hitzaldi honek, batez ere Lukasen bertsioan, batez ere betiereko bizian inguruan hitz egiten digu, baina berez zoriontasunak ez dira bakarra beste bizirako, baita mundu hontarako ere. Jesusek ez digu bakarra betiereko zoriontasunaz hitz egiten, baita mundu hontakoaz ere, baita mundu hontan zoriontsu izateko ere ze bide segitu behar dugun. Eskatzen diogu, bere hitza entzuteak beti argia eman dezaigula, eta eraman gaitzala beti bere justizia, bere egia bihotz-bihotzetik maitatzera eta bilatzera. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu gaurko honetan gure aita santuaren alde, Leon XIV-aren alde, Jaungoikoak bere indarra, bere grazia eman dezaizkion, eska dezaiogun jaunari. Eta eskatuko dugu baita ere beren etxeetatik urruti dauden guztien alde, kristauenak beti harrera ona harki dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hoi jainko, zu zaitugu egiazko jainko zaletasunaren eta bakearen iturria. Egizu doaionen bidez, aitor dezagula eta goretsi zure handitasuna. Eta sakramentu hartzeak sendo bezala gure arteko elkartasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko ahal guztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baidugu, fede biziz haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen
eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kalizalata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin geitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zezetan azarana, santua eta bere zure izena, eta horreli zure reinua, egin bere zure nahiak zeruan bezala gurrean ere, emaiguzu gaur egunontako obia, barkatu gure zorrak, gure eguzonunak akazezion zezkera, eta ez duketan dira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakeak gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zure ezuberen zatzea ospeta indarra horan eta bete. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zuekin. Eta espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, Zuketzen zuzuko pekatua errukia jauna. Jangoikaren bildotxa, zuketzen zuzuko pekatua errukia jauna. Jangoikaren bildotxa, zuketzen zuzuko pekatua emaiozuz pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna nire izena horren txasako, baina esazuzak eta zelanko nahi. Glory
egin ezagun otoitz. Hitzaren eta sakramentuaren maila janaritzen eta bizi berritzen dituzu jauna zure fededunak. Zure semearen doa jaundiak balia dakizkigula, haren bizia beti parte izatea merezi dezagun errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko jauna, Dio